Hau, ekipo ongi etorri guztioi, gaurkoan gurekin Eneritz Aranburu. Bai. Bueno, Eneritzek nirekin bilabeteko lanketa bat egin du eta, kontatuko dugu zein den bere testigantza edo nola bizi izan duen lanketa prozesu hau. Nolakoa zen zure egoera Eneritz, nirekin formakuntzan hasi aurretik? Zurekin formazioa hasi aurretik neure buru ikusten eban blokeo baten, autoestima oso bajuaz, autoezagutza oso txikixakin, eta batez be harremanetan, bikote harremanetan, lagun harremanetan, lan tokiko harremanetan, ez neban neure buru esatzen. Eta harreman horren bitxartez definitzen neban neure buruen, neure balixue kanpotik jasoteko nahi horretan, eta neure buru egaldute ikusten neban. Nola gogoratzen duzu, nola sentitzen zara orduko Eneritzura, nola sentitzen zen batez ere? Ansiedadiaz, bilurra askokin, failatzeko bilurraz batez be. Jentie ez eban lan nire balixue ikusiko edo ez ninule ondo hartuko. Neu izen da. Eta azkenin neure buru galdute ikusten eban. Txarto sentitzen izen, blokeote, ansiedadiaz, bilurraskokin. Batez be bilurraskokin. Vale. Eta zen momentutan iritsi zinen planteatzera, igual profesional baten laguntza beharko zenukela, edo nolatan jotzen nuen nire atea, nolatan iritsi zinen? Nik zu esatu zinua zan Instagrametik, eta ja denpori da, martitzenetako elkarrizketak eta entzuten itxule, baina honi bizitza guztixen esan daike bilina zela neure buruan bile. Irakurtzen, ikastaruak eitzen, online, eta presentzialape bai, baina falta jatan gorpuztie. Ikasketa horietan gorpuztie, strukturatzie, eta harremanen bitxartez hortxe ikusi neban, ostras, ez hau landu inbiot, eta hasi errezen leke lanketa horretarako aproposa gainero euskaldune, eta ederta baten. Pentsatzen duzu ere, denok iragana izan ditugu bezala, beldurak ere izango zenituela lanketa hau egiteko, ikusteko zer aurkituko zenuen, eta gainero, coach gainera ez dauka oso konotazio positiboa gaur egun, eta coach baten eskuetan jartzeko, eta nola egin zen dituen zure beldur horrei aurre? Nola ausartu zinen? Esatea ez, ja nahikoa da eta hasierekin hasi nahi dut lanketa egiten. Batez be, hasiera baten ikusten ebalako neure blokeu eta urten bi errori. Eta behar izan hori, egoera horretatik urteteko behar izan hori ikusten ebalako. Eta gero beste zurekin ibilitxekuen testigantzak entzunde eta ikusitxe ze evoluzio eukiben kontatze belako horrekin. Eta behar izan bat sentidu neban, behar izan bat sentidu neban. Eta Eneritz, nola aldatu da egoera edo nolakoa da orain zure egoera behin formakuntza metuta? Behin formakuntzia maitxute asko lasai xau nau, asko tranquila nau neure buruaz, gero, zeuke emondako alimentazio gomendio batzun bidez, ez dakizer, 10 kilo argaldunaz, asko energisa geixaukin nau, gauzak eitxeko gogoz, gimnaziora joten hasinaz, eta gustora. Eta beste alde batetik pertsonalki eta asko lasai xau nau, harremanak pentsetot, besti galdetuiko jakue, baina nitzat asko biege izaten doiez, eta lasaitxasune, eta neure maitasunetik harremantzen nazen, ez dakit konbentzimentu edan, baina naixe behintzat bai. Esan diguzu, osasuna hobetu duzula, erlazioak hobetu dituzula. Zer da horren konsekuentzia, nola sentitzen da Eneriz gaur egunerokotasunean? Egunerokotasunean lasai. Eta beti bai. Eta bakardadien egoteko bilurri parek, azkenien. Harremana espada aurrera eruten, bikote batena, edo lankidiekin arazo edaukazela, edo familixan ez dakizer, baina ni neure buru edauketela badakit, eta horren arabera, asko. Eta Eneritz, ze gomendio emango zenioke zure egoera antzeko bizitzen ari den persona batik gaur egun, gizartean asko daude horrela, edo zare gomendu mungo zenioke iraganeko Eneritzari? Lehenik eta behin iraganeko Eneritzei esango nuke iso azteko, gorpuzteko, batez be irakurri eta ikusi eta entzun dituen bideo eta barre horrek ondo dauezela, jakinduria hori ondo dauela, baina
aurrera pauso bat egin bidala, gorpuztu bidala. Eta beste pertsona edo zeini, zure gana joteko, adibidez. Nik egin eban moduen, entrevistien, eta zurekin ze eskaintzen duzun, konexio bat badau, aurrera. Ez badau, beste baten bat egongo da, ez? Coachek, baina ausartzeko, batez be, mine horretan eta bilur horretan ez gelditzeko, inorbe, ez da bela merezi. Da bizitzi banta, zeko esatosun gudu be. Eta bajarra da. Jo, niriz, mila esker, nire partetikan zure prozesua usteagatik, gertutik bizitzen ikusi dudalako, ze guretan ginen, nola sentzirin ansitate hori, depresio hori, bildur horiek, autoestima falta hori, eta gaur egun ikustea beste niriz bat, lasaiago ez fizikoki bakarrik, baizik eta importantena asko dugu sindiuta, niri asko eman didazu eta eskerrik asko. Eskerrik.